Iepa, asko galdetzen didazuen olakoa naizen. Bizitza normala ote dudan, youtuberra izan da, zer egiten dudan denbora librean, zer gustatzen zaidan, zer ez zaidan gustatzen. Hori dela eta, nire buruari buruz, Robert Boyri buruz, kontatu ez ditudan bost gauzei buruzkoa da bideo hau. Lehenengoa, nahi dudan eta gustatzen zaidan egiten dut. Kalera irtetea gustatzen zait, zinemara joatea, afaltzea, musika entzutea, tenisean jokatzea, eta baita neure buruarekin egotea eta neure buruari entzutea. Bai, bai, zen moduan. Bigarrena, iritzia ematea gustatzen zait. Uste dut horregatik hasi nintzela bideoa bok egiten. Sentitzen dudana, pasatzen zaizkidan gauzak, eta abar kontatzen ditut. Eta sinetzi ezazue, inora saldatu gabe, nire iritzia ematen ikasi dut. Batzuetan pentsatzen dudana ez aile guztiei gustatzen, badakit. Eta horregatik egurtu ninduten alde guztietatik nire lehen bideoetan. Normala da, nire iritzia ez aile guztiei gustatzen. Baina egia da ere ez nituela nire iritzik onenak erabili. Eta hirugarrena, zipitzik gustatzen ez zaidan beste gauza bat. Nire iritziak edo erabakiak gainerakoei inposatzea. Nik neure erabakiak hartzen ditut, eta gainerakoenak errespetatzen ditut. Ideiak argi ditut, eta gustatzen zaidanak aukeratzen ditut. Hori dela eta azerretu egiten naiz, nahi ez ditudan gauzak egitera bultzarazten nautenean. Urrutira joan gabe, atzo gertatu zitzaidan. Kalera egiten nintzen eta erretzeko esan zidaten. Erretzen banuen zaharragoa emango nuela, gehiago ligatuko nuela, asko guaiagoa izango nintzela. Txotxolokeriak. Erretzen baduzu, erre egiten duzu. Betiko berbera izaten jarraitzen duzu, baina osasun txarra horekin. Eta bestek esaten dutelako egiten baduzu, nortasun gutxiagorekin. Laugarrena, jendea ezagutzea gustatzen zait. Interneteko lagunak, senideak, gelakoak... Entzutea gustatzen zait. Oso garrantzitsua da entzutea. Bakoitzak bere gustuak ditu. Batzuekin ados nago eta beste batzuekin ez. Nire lagunekin pasatzen zaidan bezala. Hori da inoiz kontatu ez dudan bosgarren gauza. Nire lagunak beri importan dira niretzat. Baina oso desberdinan gara. Hori bai, elkartzen garenean asko kostatzen zaigu nora joango garen erabakitzea. Oso bestelako musika estiloak gustatzen zaizkigu. Azkenean ados jarri gara, ordea. Eta egun bakoitzean toki desberdin batera joaten gara. Enizuen inoiz nire lagunei buruz hitz egin. Edota gustatzen zaizkidan gauzez, aukeratzen ditudan gauzez, edota niri buruz kontatzen dutenaz ere. Jakin duzuen niri buruz apur bat gehiago. Eta orain, zuen txanda da, zer aukeratzen duzuen kontatzea. Argi duzue? Agur!